Korzoak. Te kauntze, Me cago en la leche. Baina nola hostiero jo. Hau, a ber nola hartze duni. Soka prepatu behar du. Bai. Bertain egun nahi. Bai, korzoa dek, baina politia baina. Saiatu batxik, hau. Eskuz. Aher harrapatzea. Aldeikia, jute puta hori da. Me cago en sosi. Zir, uste alde. Ze politei, me cago en la puta. Bai, intza soka egin zea bat eta... Uste alde.